Idoia Ibañez Osorez naiz eta merkataritza ontzietan egin dut lan 3., 2. eta lehen mailako ofizial eta kapitain gisa. Karrera aukeratu aurretik, denek egiten dutena egin nuen nik ere. Unibertsitateak bizitatu, irtenbide profesionalak aztertu eta pentsatu bi harretzin non egon nahi nuen. Portugaleteko nautika eskolara joan nintzen, eta zehatz-mehatz gogoratzen dut uneura. Itsasontziak itsasadarrean gora ikusten nituen, Deusturantz, Zorrozaurrerantz, Abando Ibarrarantz. Begira geratu eta pentsatu nuen. Nik hor egon nahi dut, hor osatu zen nire puzzlea, eta hor topatu nuen kapitaina izateko falta nuen azken pieza. 1980an hasi nintzen ikasten eta une hartan 3 emakume eta 155 bat gizon ginen. Esaldi bat betiko grabatuta geratu zitzaidan, irakasle batek esan zidana. Eta demostratu dut ez zeukala arrazoirik irakasleak. Irakasle horrek esan zidan, ez duzu onartu natura amak eman dizun rola. Badirudi liburu batetik ateratako esaldi bat dela, baina ez, ikaskide guztien aurrean esan zidan. Ta bueno, hortxe daukat nik, ez dakite irakasle gura bizirik dagoen edo ez. Entzuten ari bada, jakin dezala, behar bada, enuen onartu edo enuela onartu gizarteak emakumei ematen zien rola. 1980 urteaz ari gara. Baina ordura arte ez genuen aukerarik nautika ikasteko. Nautikako goi mailako ikasketak egiten hasi ahal izan zuen lehen emakume promozioa 1979an izan zen. Aukera eman zitzaigunean ausartu egin ginen. Horixe ausartu ginena. Horixe zen nahi genuena. Gaur egun oraindik ere hainbat emakumek esaten didate kapitain izan nahi izan zutela. Baina beren garaian ez zietela hori ikasten utzi. Nire ingurukoei ere ez zitzaien bat ere gustatu nik nautika ikastea, nahiago zuten ni irakasle izatea. Ez zuten argi ikusten, baina amak esan zidan nirekin batera beti joan den zerbait. Zuk egin zoriontsu egiten zaituena, baina hori bai, buruarekin ere ibiltzen da. Eta horrelakoa izan da nire bizitza. Bilboko Albia eraikinean zeuden konpainia guztietara joan nintzen, eta ez zuten emakumerik nahi izaten. 1981an, ikasle gisa ontziratzeko eskatzera joan nintzenean, ninduten onartu. Bazegoen komandantzia bidez ontziratzea, ikaslerik ez bat zuten, nahita ez onartu behar zintuzten, baina nuen nahi izan. Ikasle gisa nahi ez zaituzten leku batean, ez zaituzte ofizial gisa onartuko. Han nuen etorkizunik ikusten. Madrilera joan nintzen eta une hartan zen pertsonal burua oso empatikoa izan zen nirekin. Esan zidan nik alabak ditut eta normala iruditze zait emakumek gizonek nahi duten gauza bera lortu nahi izatea. Ez dut arazorik ikusten. Eta aukera eman zidan. Ikasle gisa ontsiratzea nahikoa erraza izan zen, baina gero pilotu gisa kontratatzea beste kontu bat izan zen. Praktikak eginda nituen, logikoa zen jarraitzea, baina nirekin joandako gizonezkoak berehala ontziratu ziren arren, nire kasuan pentsatu behar izan zuten. Nik sortea izan dut, itsasontzi gutxitan nabigatu dut, baina horietan jarraian egin nuen, beti konpainia berean. Gainerako konpainiek nindutelako onartzen. Beraz, ezin izan nuen esan egin benetan nahi nuen konpainian, aukera eman zidan horretan egin behar izan nuen lan. Denbora aurrera joan ahala emakume gehiago sartu ziren. Neu nintzen kontratu finkoa zeukan emakume bakarra, baina handik lasterrera beste emakume batzuk etorri ziren, 2. edo 3. mailako ofizial gisa. Eta horrelakoetan giroa asko betzen zen. Beste emakumeren bat sartzen zen bakoitzean gehiago normalizatzen zen egoera. Enpresetako zuzendaritzek gaitasuna eta ez generoa baloratu behar dute emakumeengan. Garrantzitsua da horrela jokatzea, balora dezatela gaitasuna, profesionaltasuna, jarrera eta ez generoa. Ingurua erabat maskulinizatuta zegoen, bai, eta horrela susmatzen zen hitzarmenean, nik beti eramaten nuen gizonen arropa egokitua. Xehetasunak dira, bai, baina horiek erakusten dute giroa benetan ez zegoela emakumeentzat pentsatua. Gauza horiek guztiak, apurka aldatuz joan ziren. Alde egin nuenean, emakumezkoen erloju bat eman zidaten opari, baina egia esan niri gizonezkoen erlojuak gustatzen zaizkit.
bideo hau ikusi eta ohikoa ez den zerbaitera dedikatu nahi duten neskei esango nieke izan daitezela haiek nahi dutena, naiz eta inguruan entzun nolatan egingo duzu hori ba, lan horretan ez dago emakume bat ere. Pazientzia behar izango dute, hori bai, oso ondo ikasi eta prestatu behar izango dute. Agian mutilek baino gehiago frogatu beharko dute euren baliagarritasuna, behar bada leku batzuetan berdintasuna erabatekoa izango da. Baina beste kasu askotan ahalegin handiagoa egin beharko dute hori lortzeko. Baina nahi dutena izan daitezke, ziur baietz.